Hartu ditugu 3 kontzeptu desberdin, dira maitasuna, bestea da denbora, y abundancia. Pasan urtean hasi ginen hemendik Gasteizetik gutunak idazten, Kolonbiara joan ginen eta gutun horiek eraman genitun, bertan beste batzuk idatzi eta holan osatu genuen erakusketa moduko bat. Que ha sido itinerante, ha estado por diferentes centros escolares y ahora va a ir a diferentes centros cívicos. Zuk aurkeztu da gutun bat bidaltzea beste pertsona bati, orduan nik adibidez aurkeztuko nintzateke, lehenengo. Irantzuleko naiz, artista garaikidea eta artibista naiz. Institutuetara gerturatu garenean, nik uste hasieran apurtxoet lotzatutak daudela, baina uste dut azkenian beraientzako ere aldaketa bat dela, eta oso ohituta gaude era digitalean idaztea eta gaurkotasun hori izatea, eta gutunaren asuntoa erromantikoagoa, denbora bota berdozu idazten, gero polita jartzen, eta gero hori bidaia badauka tartean.